irratia. Dibilada, debelede, dabalada, hauxe da despedidia. Dibilada, debelede, dabalada, hauxe da despedidia. Egunon entzuleak, gu LHSko ikasleak gara, eta gaurkoan gure azken irratsaioa izango da. Egia esan eskolatik pena handiarekin joaten gara, baina aldi berean lagun berriak egiteko gogotsu gaude. Gaurkoan guk LHSko ikasleok irratsaioa bideratuko dugu. Hau aurtengo azkena izanik, festa, ilusioa, laitasuna, agurra eta udarako gogoak sentituko dituzue. Gozatzea espero dugu. Irratsaio honen erdialdean LH bostekoek asmakizun lehiaketa bat prestatu dute zuentzat. Erantzuna baldin badakizue, deitu San Donatoko telefonora. 948 56 70 03. Gogoratu, 948 56 70 03. Hau guztia esan da, goazen astera! Atzo haizeak lehun zebiltzan, eguzkia ere murritz. Atzo haizeak lehun zebiltzan, ta gaur ere hala dabiltz. Auskalo horein zertan engoken, kanpoan ekaitza balitz. Auskalo horein zertan engoken, alfer handi batez banintz. Beno bai, hauxe da despedidia heldu zaigu eguna. Eta Gogoz eman diogu hasiera LHSko irratsaioari, ezta? Esan bezala agurtzeko tartea hartuko dugu gaurkoan. Aurrera ba agur irratsaio honekin. Gora San Donato eskola! kantatzen. Eta urte honetako azken lau haizetara irratsaioarekin jarraituz, LH batekoek ikaslei zoriontzeko tartea hartuko dute, saioari hasiera emateko. Aurrera LH bat! Errekadoa bidean baina, gu baina ezkarrezko bazta. Errekadoa bidean baina, alboan daukagu aska. Kaixo entzule guztiok. Hauek dira ekaina, uztaila eta abuztuko urtebetetzeak. Nares, Aldulaziz, Milenka, Adur, Xabin, Garoa. Oñat, Maler, Claudina, Oian, Maribi, Odei, Ilina, Aline, Anas. Abuztuan, Peio, Irune, Uma, Inar, Meiam eta Sofia.
Primeran lagunak, zorionak ere LH bateko ikaslei egindako lanarengatik, eta zorionak esandako guztiei. Aurrera goaz 4:00 irratsaioarekin, eta oraingoan HH bostekoek ea ze sorpresa dakarten. Aurrera HH bost! Enararen kantuak entzuten, zoriontasuna maindire tartean agindu didate. En mi ventana vuelve a suceder un verano dorado vestido de azul que eriza la piel. Teuditanta baten musua zure lepoa laztantzen, udan gauden arren. Y oigo música. Autobusa hartuta kostaldean, lagunekin pasatu genuen primeran, linternekin jolastu, pijamekin festa, argia itzalita zurrunga orkesta, aterbeko robota ondartzan korrika, beste kanpaldirako gu gaude irrikitan. Lehen dantza lotua San Juanen, nere herriko neskatxa maite zioen kantua kantatzen. Cintura con cintura y del revés. El tiempo se para, cerramos los ojos y empiezo otra vez. Motoko kamaren esku, plazara atera garen onarima, zorionaren sekretua. Feria en Urbasa y Aralar, observándonos bailar. Aquí todo vuelve a su lugar. Tazkenean, bularra eguzkitan. Que de verdad, la vida es de verdad. Zeruan irria, zoruan dantza, zoriontasuna. Oso ongi, gustatzen ari zaizue gaurko irratsaioa, ederra da beti HH bostekoek egiten duten lana entzutea. Jarraitzeko LH laukoek elkarrizketa interesgarri bat prestatu digutela esan didate. Honetan oso ona direla probestuz. Elkarrizketa erraldoien konpartsako norbait egingo diote, eta oso interesgarria izango da. Animo LH lau. Kaixo, gu LH lauko ikasle batzuk gara eta etorri gara galdera batzuk egitera. Oso ondo. Noiz sortu zen erraldoien konpartsa? Tira, erraldoien konpartsak bi tarte izan ditu. Lehenengo zatin, 1982 edo hasi zen, eta 2000 urte arte iraunzon, eta gero bain, bizitzen nahi gara, 2017 hasi zien berriz bigarren tarte hau, eta, gaur egunen arte, 2017-tik. Noren ideia izan zen? Bigarren tartea, bigarren aldi erraldoia gateatzen diene, 2017 enekaiz izan zen. Eneka maizek erabakizon, alkatesa altera inbertziela behizearriak, eta bere ideia izan zen, bai, eneka maizek izan zen. Konpartsak uniformak duzue?
Bai, badaukagu, bai. Konpartxeko uniformea da, azurik eta kamiseta bat beltza. Atzen irudik dauzkela, irudikin. Ze giro dago erraldoien konpartxan? Giro oso ona, zeti danok egiten dugu, oso egiten dugun aktivitate bada, eta, bueno, tarteka gatzen gain saiatzeko, eta, bueno, gero amaiketako bat egiten dugu dantza egin aurretik, eta, bueno, oso guztua, danok oso guztua biltzen gai izan. Zenbat erraldoi daude konpartxan? Erraldoiak da, lau erraldoi handi, lau dira. Nola ditzen dira? Beira die, bat da bikote berasko eta beltza txuria, diela etxarrin idatziz gordetzen dien lehenengo bikotea, 1200 urten edo olako zerbait, eta gero dautxi narratxo sorgine eta kiskimau, dala pixkat txatarraz jantziko, ateatzen den hori, altuna dena. Erraldoi txikiak badaude, zenbat daude? Bai, badaude erraldoi txikiek, dauzkegu, zakitzen baten godien, 7 edo 8 die. Egin uzten COVID-ek itxialdia bidalti zigunen egin uzten, eta, bueno, ateatzen die, gaur egune ateatzen die, handikin bat ateatzen. 7 edo 8. Erraldoi konpartxak txistuleriekin harremanik aldu? Bai, bueno, guk taldetxo bat daukegu mugikorretik, eta, bueno, gure dantzak bidaltzeko, eta, bueno, zer egingo deun, ze musika sartuko deun, eta hor dago, txistularitako partaide bat. Eta, bueno, zalantzak dauzkegunen da, berarekin hartzen ditugu. Zenbait kide zaudete konpartxan aurra kontutan hartuta? Aurra kontutan hartuta, helduk egongo gea, edo 13, eta aurrak badare beste 2, 5, beste 6 edo 7 badaude, 20 bat ingurutan, igual 20 bat pertsona izango gea. Dantzatzen dituzuen erraldoiak zuek egindakoak dira? Ez, gure erraldoiek die txikik, bai. Guk dantzatzen ditugunak erraldoi handik etxarriko udalanak die. Orduan esan dezaun, etxarri ardan diela erraldoiak. Guk soilik dantza egiten ditugu. Zenbateko altura dute zuek dantzatzen dituzuen erraldoiak? Etxarriko erraldoiak berez ez di oso handik. Die 3 metro, eskas edo olako zerbait. Eta die oso harinek. Oso harinek konparatuta erraldoi batzukin, 30 kilo edo olako. Hoi egin zen, neskake parte hartu ahal izateko. Pixkati, neska gorputzez txikixagok die, egin zien, txikixagok eta bajuixagok, beraieke parte hartu ahal izateko. Polita da erraldoiak dantzatzea? Bai, oso polite da. Azten zea dantzan, herritarrei ematen diezu poz, asko maite ditu, eta zu norberak gustoa egoten da dantza eginez, eta aldi beren disfrutatzen du, besta bat pozik ikusten. Erraza da erraldoi bat dantzatzea? Bai, dantzatzea erresa da, zaila da ondo dantzatzea. Pixka bat, balima daukegu musikan zentzu edo erritmon zentzu nahikoa da. Bai, kontutan ibiluki behar da, karga bat hartzen dezula, ordu kontuz dago ibili beharra, baina, ez da benetan oso zailean zerbait. Gogoa eukitzea da garrantzitsuna. Erraldoiak dantzatzen hasi baino lehen beste zerbait egiten zen? Bai, erraldoiak hasi aurretik, erraldoiak pixatzen dugu 30 kilo. Orduan, nola egunen zehar ez deun karga hori gainen ibiltzen, egiten deuna da, minutu batzuk lehenago edo elkartzen gea, eta, egiten dugu, txorkatia berotu, edo belaunek berotu, gerrie, hor, soinan da irakaslek esaten dizuena, berotu behar ditugu artikulazioak, edo belauna eta gerri eta lepoa, eta, batik bat da, minik ez hartzeko, dantza nahi genen, pixuak gainen hartuta. Nola sentitzen zara umeek erraldoiak dantzatzen ikusten
dutenean? Oso guztua, egia esan. Zat ikusten duzu, aurren ilusio, aurpegin, zenbat egin gozatzen, eta norberak sortzen donen hori, esan, oso gozagarria da norberantzako, oso guztua. Urduri jartzen zara dantzatzera ateratzean? Ez, urduri ez nahiz jartzen. Hori segurazki izango da norbera nolakoa dan. Baina, ez, urduri ez nahiz jartzen. Dauket gogoa dantzaiteko eta ondo pasatzeko, baina, urduri ez nuke esan. Zorabiatzen zaraz dantzatzerakoan? Bai, batzutan gertatzen da. Batipat buelta asko emateko abesti badanen, batipat azkeneko abestie poltsa eta egiten duna, hor momentua dago, buelta pilo bat eman mardiela jarraien, eta horri igual, azkeneko momentutan, hanka jartzen dituzu lurren, eta bi edo 3 segundu geldi egon barrazare ez ere itzuko lurra. Zein ibilbide egiten duzue herrian dantzatzen duzuenean? Guk normalen ateatzen ditugu festatan larun baten eta iganden. Eta larun baten egiten dugu, bizi guztien egindan bilbidea, bai? Plazatik atea, gero lete aldea juten gea, gero lete aldetik Elizatik estankoa, eta estankotik behize udaletxe aldea, eta gero iturri ederretik buelta eman, eta behize plaza juten gea. Hori larun batetan. Baina igandetan ateatzen ganen, nola plaza eta hola pixat beteta egoten da, aizkolarikin edo beste ekitaldi bat, azkenek urtetan egin deuna da, kanpokaldeko beste auzo batzu eta pixka bat jungea, erraldoiak egun urtero ez dituenak ikusten, pixka bat beraiei aukera emateko. Ikusteko. Etxarrin bakarrik dantzatzen duzu edo beste herrietan, ere? Non? Ez, egizan momentun ez daukeu aukeraik mugitzeko. Ez daukeu nola mugitu erraldoiak eta ez etxarrin bakarrik dantzatzen ditu. Erraldoiak desmontatzen dira? Ezke hori da gaina arrazoia, ez gana mugitzen, bai. Ez dare pentsatuta desmontatzeko. Orduan, mugitu barra dare oso-osoi. Eta nola hain ondigien, ezin di eraman furgoneta arrut baten edo txiki baten. Behar da, furgoneta handi bat, edo kamioi bat, edo remolke bat, eta gaur egunen ez daukegu lako egiturai ez daukegu. Non gordetzen dituzue? Gordetzen ditugu, beleixe irrati egiten dan udaletxeko eraikin baten, udaletxeko estalopen, hor eskuineko baten, hor txegelaten sartzen ditugu, eta antxeoten dira, urte guztie, lasai, gu arte. Entsaioak egiten dituzue? Bai, ensaiatzen dugu, Urten zehar, hilabeten behin hola elkartzen gea, baina festa garaia iritsi ahala, geroz da maizago egiten dugu. Eta ateatzen gea gaina erraldoiak dantzatzea. Ostegun hontan ensaioa daukeu plazan. Así que nahi balima ez behar zaldu, gonbidauta zaitete. Danok. Nola egiten duzue dirua ateratzeko? Produktuak saldu? Diru ateratzeko urten zehar udaletxek ematen diru laguntza bat. Baina, pentsatzen hasi ginen, udaletxentzako igual karga batez izateatik, gure burue pixka bat finantziatzen astea. Eta, hasi ginen, kamiseta saltzen eta liburuzka txiki batzuko egin diteu, baina, oso diru gutxita zaige izketan, orduan, 3 gauza bitxek. Kamisetak, liburuzkak eta gero udaletxeko laguntza. Mila esker gure galderak erantzuteagatik eta gure festak alaitzeagatik. Oso ondo, nahi zuen arte.
oso elkarrizketa ona. Espero dugu beste aldiren batean horrelakoren bat errepikatzea. Irratsaioko erdialdean gaude entzule maiteok, baina oraindik falta da azken saio hau bukatzeko. Ez da bukatu eta aurrera jarraitu beharko dugu. Orain, HH lauko ikasleak etortzen zaizkigu tresnekin eguraldiari buruzko bertso bat abestera. Oraxoaz eder galantori, etxarrira noa baino izu ez etorri. Etxarrin bat zer dago, goa, eguia eta hotza lurpera txekoa. La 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 la. Emailita uda berri osoa, indik urruntze ematen ditpena. Hain ere txanda da, joan Afrikaldera, besoa zabalik erduko duzteta. La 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 la. La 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 la. Etzan ondartzan eguzkitean algarartea, koska bizitza mingainatera biztu bihotza. Eta guazen izozkitan urtzera. Kanta horiko uretan murgiltzera. Bizialai udan gaude bai, olatu. Ahots politak dituzue HH lau. Aurrera goaz ba, hemen ditugu prest hurrengoak eta. Hauek esatari apartak dira eta gustora aritzen dira irratsaioa prestatzen. Lehiaketak eta asmakizunak prestatu dituztela komentatu digute. Ea zer dakarten aurrera LH5. That I heard yesterday. Yeah, it goes the headlines, man. They all just go to plan. They're framed and fixed and rigged, and you know they're all just spam. So buckle down, plug right in, and close its way under your skin. Just got bow from the things they spout, and it won't make you shout. Give me that good news, because I'm tired of the same old shit. That good news, because I'm tired of the same old shit. Hey man, just switch it off. Kaixo, gu bosgarren mailako ikasleak gara eta asmakizun batzuk kontatu behar dizkizuegu. Ea asmatzen dituzuen. Udan jendez beterik, neguan hutsik, zutek baino jende gehiago egoten da han etzanik. Udan jendez beterik, neguan hutsik,
zutik baino jende gehiago egoten da han etzanik. Zer da? Kaixo! Zemaiatetakoak zarete? Bigarren maila. Eta badakizu erantzuna? Hondartza. Bai, oso ongi. Zizta egiten badizuet oso da mingarria, baina egiten dut ere hau askoren gozagarria. Zer da? Zizta egiten badizuet oso da mingarria, baina egiten dut ere hau askoren gozagarria. Zer da? Kaixo, zenbagarren mailakoak zarete? 6. Eta badakizu erantzuna? Erlea. Bai, oso ongi, zorionak. Jende guztiak ikusten du, jende guztiak hartzen du, sekula ez da gastatzen, sekula ez da itzaltzen. Jende guztiak ikusten du, jende guztiak hartzen du, sekula ez da gastatzen, sekula ez da itzaltzen. Thank you.
guztiak ikusten du, jende guztiak hartzen du, sekula ez da gastatzen, sekula ez da itzaltzen. Enararen kantuak entzuten, zoriontasuna maindire tartean agindu didate. En mi ventana vuelve a suceder un verano dorado vestido de azul que eriza la piel. Teuri tanta baten musua zure lepoa laztantzen, udan gauden arren. Luego música desde la plaza toca un óleo de mujer, como volver a nacer. Azkenean, bularra guzkitan. Y es de verdad, la vida es de verdad. Zeruan irria zoruan dantza, zoriontasuna. Bailar agarrados para escuchar a tu alma cantar. LH3koak gara. Eta badakizu erantzuna? Bai, eguzkia. Oso ongi, zorionak! Al revés, el tiempo se para, cerramos los ojos y empiezo otra vez. Motoko gamaren esku, plazara atera garen onarima. Eguzkia eta lorea maitemindu ziren behin, eta ume bat izan zuten. Baldakizu zein? Eguzkia eta lorea maitemindu ziren behin, eta ume bat izan zuten. Baldakizu zein? La vida es de verdad. Zeruan irria zoruan dantza, zoriontasuna. Bailar agarrados para escuchar a tu alma cantar. Abre los ojos, dame la mano, vamos siguiendo este ritmo pegado. Nos queda tiempo. Kaixo, zenbagarren mailakoak zarete? Seigarren maila. Eta badakizu erantzuna? Bai, eguzkilorea. Bai, oso ongi, zorionak! Abre los ojos, dame la mano, vamos siguiendo este ritmo pegado. Nos queda tiempo, tenemos tiempo. Sigue hasta abajo, más lento, más lento. Esto es tuyo y mío, cuerpos, almas, lodo, juntando energías, entregándolo todo después de esta noche. Unteak daramatza, itsasoan eta oraindik ez daki igeri egiten. Zen da? Unteak daramatza, itsasoan eta oraindik ez daki igeri egiten. Zen da? Abre los ojos, dame la mano, vamos siguiendo este ritmo pegado. Nos queda tiempo, tenemos tiempo. Sigue hasta abajo, más lento, más lento. Esto es tuyo y mío, cuerpos, almas, lodo, juntando energías, entregándolo todo después de esta noche. He vuelto a nacer, no puedo parar y ya va a amanecer. Kaixo, zenbagarren mailakoak zarete? Bosgarren maila. Eta badakizu erantzuna? Bai, area. Oso ongi, zorionak! Oso ongi egin duzu LH5, oso esmakizun onak egin dituzue. Orain LH2ko ikasleak etorriko dira. Seigarren mailako ikaslei agurtzeko gutun eder bat egin digute. Aurrera!
Amak hartu behar agur eta kitxo, gabada portuen. Ilargi hauretan nura begisetan amaitu bako azken kantuan, gorako pak zugaitik. Ze momentu honak barreak algarak, dalaino batzuk tartien, maiketa bizi, bilurrik barigik, bizitza herre, azken momentura arte. Joan arte. 2005ko ekainaren 17. Kaixo LH6, aurten eskola bukatzen ari zarete, eta hurrengo ikasturtean institutora joango zarete. Etxarriko herri eskolan. Gutun hau idazten dizugue, agur esateko. Orain arte eskolan gauza asko egin dituzue. Institutuan gauza berri asko ezagutuko dituzue. Irakasle berriak lan berriak, lagun berriak. Gainera lanak, azterketak, eskulanak egin dituzue. Eta espero dugu eskolan ongi pasa izana. Kaibien abante iparrera, agur kapitaina. Hemen batute gauzkitarra zarrekin, rombotiak eta oroimenak, hiru trago zugaitik. Berriz ikusiko gara, bizitako momentuek, maiketa bizi, bilurrik barigik, bizitza herre, azken momentura arte, maiketa bizi, bilurrik barigik, bizitza herre, azken momentura arte. Joan arte. Oso gutungile onak zarete LH2. Oso ongi azaldu duzue, zorionak. Gozatzen gaude zuei entzuten egia esan. Eta gozatzen jarraitzeko eskolako txikianak abesti bat prestatu digute bezala ezta. Abestiak hiru txulo uda jada bada izena du. Hemen bai giroa, aurrera! Bizi-biziri Iaik errepide dira aintzira noa, pausoz pauso.
izarrek puntuz puntu osatzen dituzten marrazki eixo. Ez digute erraiten zer izan behar dugun tazirez. Ametslariek argibidea, baizik ez dute erakusten. Sinetsi nahi dugu, ez gire irakiako, itoko bestien eranetan. Dena berriz irakitzea posible dela, paperezko hegazkinekin egiten genuen bezala. Udak jada badu kolore horia, eguzkiari begira dago txoria. Udak jada badu kolore urdina, itxasoan igeri da sardina. Udak jada badu kolore ederra. Laura Biurri! Jada badu, jada badu. Udak jada badu kolore berdea, mendiak lore badu zuretzat gordea. Udak jada badu kolore gorria, egun senti ederraren etorria. Udak jada badu kolore ederra. Begira, begira! Bitor baina, udak zer du? Jada badu, jada badu, badu, badu. Badu, badu, badu. Jada badu, badu, badu. Badu, badu, badu. Jada badu, badu, badu. Badu, badu, badu. Udak badu, badu, badu. Badu, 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 badu. Udak jada badu kolore txuria, lainotik lainora doa zubia. Udak jada badu kolore marroia, arean biraka ari da baloia. Udak jada badu kolore ederra. Jada badu, jada badu. Udak jada badu kolore morea, ez dadia falta inoiz umorea. Udak jada badu kolore ugari, esan dio hortzadarrak zeruari. Udak jada badu kolore ederra. Jada badu, jada badu. Jada badu, jada badu. Badu, badu, bai! Udak jada badu kolore ugari, esan dio hortzadarrak zeruari.